Eta, bueno, Jon Rekaren ikuspuntu eta pase da hemen berak emoniko ikasgai honen ostien bagatoz gu ona eta hemen zer dakargu azkeneko gure tartetxue eta betiko le zein da gure tartetxue Laixinger gure lehiaketa badakizue astero lehiaketa ekartzen dugule oier pizkat despatxau gendun gure lehiaketatik igual etorreko da bueltan ikusiko gu bai eske ja ahots kordak pizkat mintzen hasi juk esan berap hori ez dugu oin artea jortu, baina, bueno, hori paso zan. Eskerrak emotxuz bere esfortzu batik. Hori da. Eta, bueno, bakizue, oin arteko moduen, lehenengo hastien, Cristina Marta, hasipiniko kantuen, eta, bueno, egon ziren, parte hartzaile batzuk, eta bueno, hori ziren asmatzen, eta ez asmatzen, guztu kitzenak asmatu abela, eta pasan hastien beste erronko alduzetu zen duen, nik ezin izin aben zuen artera etorri, bakizu, lana lata ez tala, beti ezin da ona eberturatu, baina aste honetan beste erronka badekogu, eta honen esango da zuzenien, aste honetako erronka hori entzutie, tekniko kespadeko beste arazorik, martxan ipinko gu. Ander, igual, eurreko asteko erronkien erantzune entzungo gu? Lehenengo te bain? Nik erontzi baino, rekordokonak ezin zan kantinu, ez da? Hoxe, bale, ez du ondo ulertu. Bai, hori da. Nire ino, zein izendan aste honetako erronka, gero erantzune. Apateniko. Alduzu. Por ahí, lo bien que te sienta estar lejos de mí. Me pediste tiempo, condena que ya cumplí. No ha cambiado nada, ya decido yo por ti. Y aunque cada 2 días me acuerde de tus pecas, agarrar esta cuerda me queman las muñecas. No pienso ser tu espía ni tu mejor amiga. Quiero que ames libre, aunque sea sinmigo. Hay que soltar con fuerza, dejar que llueva mares, llenarnos la cabeza de pájaros de Portugales. Solo de imaginarte me entran los 1000 temblores, pero no tengo el cuerpo pa' mendigar amores, pero no tengo el cuerpo pa' mendigar amores. Eta hoi izen da pasan azteko erronka, zuek asmatu bihar izen duzuen erronka. Badakigu, ez tala oso erreza izan, baina aitortu behar dugu, danok ezagutzen dugu abeslari badala. Bai, Zemat aldiz, plaza txiki handi eta esain handizetan entzun dugu nabotz batala, ez? Bai, askok espada beha zertau, entzuten da benien nordan, esango da, ai, balalei. Ai, bate dios, honek urrin aio dielakoen, baina eskarain urrin joen, guk beti jente ezagun ipiniko gu, danok urbileko, danok ezagutzen dugu. Eta, ustot, badala ordu jakiteko nortan, ez? Zein da abeslari famatu hau, benetan ikusten da, ondo abesten dagoela, eta musikan aritzen dela bera. Gitarra eta guzti biliko. Gitarra eta guzti ganera, zelako dedikazioaz eta maitasuna zebialduzko audizio hau. Eta, bueno, berak bialduteko beste audizio bat ipiniko gu martxan, jakin dizuen, nortan gure Laixingerreko abeslari eskutua. Haupa, Leixier irratiko entzuliek. Antzane Urianaz eta Mr. Kilimbon zimigo abesti kantau dut. Ondo bizi, agur! Aintzane izen da. Aintzane, luartzeko abeslari dan, Aintzane! Zema bidarrentzun duen plazan, bai Zortako plazan eta bai beste nile plazatan. Bakizako plazan, Samarko plazan, Nik aintzarik ez dut zetartu. Aintzarik. Wow! Aintzarik ez dut zetartu, baina badakigu, askok ez duzu asertau. Baina batematzuk asertu dabe, eta parte hartzaile gorre gondie,
Men Ojo! pototxuen badekuz papeleta. Hori da, eta xente. sosketarako hemen gure zera preparetan da bizien artien. Gogoratuko dugu hemen zelan parte hartu aldan. Bakizue, sare sozialetan parte hartu aldozuela, zuen erantzun emonaz. Bai Facebooken, Twitterren, Instagramen, TikTok esteko gu, baina bueno, kontuz bizarretzi igual martxan jarriko gu. Bizumen ere. Bueno, bizumez bialdea lozue guru zuen beste, eta guru zuen dana, eta beste aldetik horteko gure WhatsAppa, gure telefono zemakize, 654-023-944, barri du esango hot, 654-023-944, parte hartu betiko oin arte induzuen moduen, eta parte hartu duzuenen artien, sosketa eta eskuinu sentie, hemendeko gure errekal jake barriz edan, sartuko dago eskue bere hotzaran. Urrengo hastien, egingo dugun... Hori da, datorren hastien izango da azkenengo saiu, orduen datorren hastien jaingo da sosketa nagusize, eta sarille hori da, barrido birgo gratuko dugu, Olaso eta Txutxok euren artien dekien asoziazinu, aragizek eta bertan hasten da beztxalak, bertoko kelie, kilometro zero, eta eurei esker, eureke helaraziteko aragi sorta izango da, bertan txuleta, gixeuteko kela, tofua, fermentagoa, ez da? Bai, hori da, eske filete doinate, baina xerra, primerako xerra, bigarren mailako xerra, eta danak egongo di bertan. Eta, bueno, sosketan biko ia nok lortzen dauen, txartel bikoitza, datorren asteko, sosketa horretarako. Ojo, Epa, arrekal, epa. Hostia, una da nea, olako tartierako, A ver. Ian ordan bera. Hemen, arreiduraz betita danok. Izaro! Haupa, Izaro! Azte honetan, txartel bikoitza lortuko dagoena datorren asteko sosketa erraldoi eta potolo horretarako, olatxuk eskinitako aragi sorta hori irabazteko sosketarako. Eta horrez gain, sosketan toketan danien, zein da sarize? Gure sarize? Sarik handiena. Gure deitxue, eta ia, zuzenien gugaz batera batu aldan, hemen gugaiz Izarori zuzenien deitzen. Eurreko hastien zuzenien egon zan geu entzuten, igual gaur egongo da. Bate daki. Ontxe ikusiko gu. Baki batzerapen puntu txiki bat dekola. Ikusiko gu. Delay. What you want to gain. I wanna back to dust. Baeko toke bat baite, A ver este horregaz baeko. Zaro! A ver. Bai! Gabon, Izaro! Gabon, soy Jonak, Izaro! Lortu zu datorren asteko sosketarako boleto bikoitza, hori da. Toma, eskerrik asko. Toma, nik espero neman saria, ja. Urrengo asterako sosketan egongo da. Hori da. Gure aserta da Zelan asierre dana moduen egongo da, baina bera, zu, Izaro, boleto dobliaz. Bai. Boleto bikoitza. Bai, superrondo. Zuzen egon zela entzuten? Ez, gaurrez. Justo! Gaur sorpresa erundu zuen. Ez que txibatazo bat eukin dugu, pasan hastien zuzeni egon zinela entzuten. Baina, bueno. Bai. Bueno, oin badeko zu, bitxarre edo etzi edo aldosun entzuteko, horregongo da entzun gai. Hori da, bai, falta barik. Badakizu, hemen datorren hastien sosketatuko da Olatxuk emondako aragi sortarako, sosketako deko zu boleto bikoitza deko zu. Eta bueno, eskerrik asko parte hartziarren, beti zauzor, eikin duguzen lehiaketa guztietan. Placer bat, beti, Sos, ya te digo. Bai, zuai eskerra, jarraizuelan, kristolan eiken duzu eta oso ondo, animo, talde. Zuek egin da zuek guk hau lana gustora ikie, eta, bueno, ia tranaztien suerti dekozun, boleto bilek hor botako baso txure, eta ia aragi sorta hori etxera uteko aukeri dekozun. Perfecto, eskerrik asko. Venga, Izaro, tranazter arte. Venga. Agur. Jo, zelako maja. Zuzenin hartu gaitu. Beti izen da. Bai, ez dugu oso entzuna zikera baten horrengona. Ez gaur erroi hori biligara, baina, bueno. Baina, bueno, eskerrik asko hartzi, arren hori atento gotian telefonora, ze batzuk hor despistao, part hartzen dago, baina gero ez da deiz hartu gure, lotzatu dut jendia. Ez dakiu, jerrekal, igual... Ni uste, izango dala ez dekila telefonu gordeta,
Eta esango da, Vodafone edo Orange edo alako baten bat izango da, eta paso. Gukain gehieko bilurre igual. Claro. Ni entzule, gomendatze hotzuet, telefono gordetzie. Bai. Hori da. Eta argi ikitxie, bariku gaba inguru honetan, Deitzen batzu hori dei da, bat. ez tala spam bat. Garela Da gu. spam izango, claro. Hori da. Da gorde ditzien gure entzuliek telefono gorde ditzien botella, zu barriro berrekan esan dekozu. A ver. Hortxe dau, Ondo da hori. bai, bota, bilurri bai. 6-5-4-0-7 9-8 Wow, venga, barrido, apuntako. Ez totzen nahi eman denpora. 6-5-4-0 Ez. 0-7 9-8 Barriro. Barrido. 6-5-4-0-7 9-8 Bai, venga. Horre balitxo dau. Eta horrez gain barrio aipatu biagu, gure sare sozialetan martxan gauzela, bai Laixiar irratia, WordPress gure web orrialdien be bai, parte hartu aldo zuela, hor be zuen iruzkine jarri aldo zuela, zuen emaitza, Facebooken, Instagramen, Twitterren, eta esan dugu nun parte hartu aldo zuen, esan dugu zinen sarilla, baina, bueno, datorren asterako, beste erronka bat gu luzetu bihar dugu, ez? Ojo! Sordan moduen eta merezidan moduen, guk beste erronkatxu bat ipini gu hemen, eta tekniko gure dagoenien, aste honetako erronkatxue. Wow. Idea bat. Adiós, reina mía. Josu Esposito. Zengo eta Laixiar retu getorri, Jesus. Botan. Mikel Lagoa, esan gotera. Mikel Urdangarin. Vale, Mikel, la cosa. Adiós, reina mía, parece que marcho de aquí. Mi barrio, mi calle, se quedan sin mí. Sirenas y disparos, sin voz y sin dolor. Adiós, reina mía, ya no pinto nada aquí. Mi vida ruleta que da vueltas. Tran. Control. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, reina mía, no me olvidaré de ti. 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 Ojo, Eta argi dagoena da, gube zutaz eskadela astuko. Jesus Maria, hori da, empeño hori dago, gue hori benetan de Dios, sakon, barrenetik kantako kanti, eskorbuton kanta bat, baina, jo. Akapela, eta bateria bera da egin da guzti, Jo, ni pentsatan eskorbuto zala, baina de repente aipate Dios, Jesus Maria, eta jo, zer kantakera. Versioa, bai. Ez dakit nik, pistarik emon bierdan edo ez dan emon bier, o zer? Wow. Nik eneuken mango. Ez ebez. Nik susmo bat badeken ordan. Vale. Ni baite. Nik ustot jende asko gukin aldabela susmuen ordan. Bueno, pista bat eman aldago. Venga, bai. Zagatik, gertuko eda. Venga, ba. Izorreta herriko eda, abeslarize da. Iruduez. Bai. Bai, ya. Abeslari eta musiku, Lau. Neiko pista uste dala, Bai. Neiko pista dala. Aurreko nesto guzemon, ikusi da, jente batzuk despista bibiliela, edo ez tabela asmatzeko zerikokin, baina, bueno, oingontan, gertukue, izorretakue, abeslarize, musikarize. Da, seguruenik gehizenok entzun dugu abesten... Bai? Zuzenien. Zuzenien. Gaur bai, zuzenien entzun dugu.